Etxe honetako ohiko kolaboratzaile bat lagun bat elkarrezetatuko dugu jarraian, Iban Jimenez, sindikalista, kazetaria eta idazlea, gaur Korralito Forala liburaren egile moduan gonbidatu dugu. Egunon, Iban? Egunon bai, berriro. Edo, esan beharko genuke, Korralito Forala komikiaren egile moduan. Egile edo, bai, egiletako bat, hori, baitu behar. Letrak bai. Zureak dira, eta marrazkia Javier Etaio Tasio, garako zintagilearen azta. Bai, eta gainera ideia berarena zen, orduan justiziazko adirazpenak egiterakoan, esan behar dugu Tasioren ideia zen komikia egitea, eta, bueno, ez dakit asmatu egin dugun, baina saiatu egin dugun baintzat bai. Baina gauzatu da baintzat. Gauzatu da bai, hori bai. Ideia. Nola sortu zen ideia, nola iritsi zitzaizun zuri? Bai, pues nik ez, neki, o sea, nik ez nuen harreman berezirik Tasiorekin, baina liburua ateratzerakoan bere binetetako bat erabili nahi nuen, eta ditu nion, bere baimena eskatzeko, baietz esan zidan, sartu nuen liburuan, eta gero El Korralito Foral argitaratu genuen orain dela bi urteko apirilean edo, ba, uda horretan edo geroago ezakit, oportan zegoen bera Toskanan, hori datu zehatza da, eta igual, nolabaiteko ziurtasun bat egiteko, bero similitu zeblako zerbait. Nafarroko Toskanan, esan. Hori da, hori da. Eta deitu zidan bertatik, ba, esatera, hori, komiki bat egin behar genuela, gauza interesgarri asko zeudela liburuan, berak ikusten zituela, ja, ez dakizen bat ideia, binetetan bihurtzeko eta hola, eta gara, nolabaiteko zera, ilusio handiarekin ikusi nuen nik, eta ez esateko, ba, kemenik ez, eta aurrera, eta onaino iritsi gara bai. Bueno, hori izan daiteke bertsio bat, beste bertsio bat da itzaurrean kontatzen duzuna, hartan azaltzen duzu, nolabait ere adinaren mugak apurtu nahi dituzuela apustu honekin, komiki honekin. Bai, bueno, beti esaten da gazteek ez dutela irakurtzen, eta holakoak nik uste dut hori gezurra dela, inork ez duela irakurtzen berez, edo jende gutxik, behintzat, baina egia da liburuaren gaia edo, bueno, norbaitek uler dezake bere garaiko, beste garaiko bat dela, edo Aitona Amonen gauzak direla, eta holakoetan, ez? Bueno, portada ikusi besterik ez dugu behar, ez? Igual hori pentsatzeko, eta ez, egunen batean gainera, eta hori pasadizo, benetako pasadizoa da, nire etxe ondoan dagoen supermerkatu batean nengoen erosketak egiten, eta auzoko batek esan zidan, nire alabari asko gustatu zaio El Korralito Foral liburua, eta auzoko honen alabak ez dakizen bat urte ditu, baina 20 gutxi, ez? Orduan, bueno, horrek demostratzen du jende gazteak irakurtzen duela, baina, baina beste sektore batean itzaurrean beste pasadizo bat ere kontatzen duzu. Guztiz kontrakoa. Bai, aizu zen eta gehiagotan gertatu zaizuna. Asko gehiagotan. Eta kontrakoa da, kontatu. Ba, adibidez, kaletik ibiltzerakoan neska bat hurbiltzen baldin bazaizu eta esaten badizu, pues Korralito Foral asko gustatu zaio nire amari, nire aitari, nire amonari. Bueno, gazteleraz esate dizutiz, nik uste dut target edo sede talde bera dutela alako liburuek, zenbait zutabek, eta horragoetan hurbiltzen bazaizu, gaina gazteleraz, bueno, nahasgarriago izan daiteke esaldia. Bai, hori da. Eta horrek zer pentsa eman zidan ere, eta bueno, mutilekin ere gertatu zaite, ez pentsa. Eta, digo, bueno, pues Tasioren ideia igual balekoa da, bueno, pues beste motatako jendearen gana hurbiltzeko, eta agian komiki honetatik pues liburura egiteko jauzi moduan edo horrelako zerbait, ez? Bueno, tira. Bi egileak aipatu ditugu orain arte, Tasio eta biok, eta zuzeu, oraindik ez dugu argitaletxea aipatu, izan ere, ongi dago, zuen artean alako akordio batera iristea, baina gero argitaletxera joan, eta Pamielakoen gana joan, eta hor elkartu Peio Eltzabururekin, eta Txemarekin, eta zeharrera egintzi zueten. Ba, oso ona egia san, haiek ez zuten Tasio ezagutzen, beste argitaletxe batzuekin pertsonalki, hori da. Baina oso egokia iruditu zitzaien nahi komikia bihurtu, komikia gauzatzea, eta bueno,
kosta egin zaigu, batez ere niri, liburuaren mamia laburtzea eta nik ez dakite nolabaiteko batasun koherente bat ematea liburua komikaren zehar, bueno, uste nuen baino asko zailagoa suertatu egin zait eta bueno, kosta egin zait eta denborarekin ibili gara oso modu larrian. Hala ere, argitaletxearen apostua izan da erabatekoa eta hori frogatzeko komikia ikusi besterik ez dugu behar. Liburu esku artean hartu, eta ikusten da, tapa gogorrak dituela, bai. Kalitatezko papera, bai. Eta horri alde guzia koloretan datozela. Bai, bai. Hori apustu irmo baten erakusle da, ezta? Bai, horren atzean badago, bueno, tesi edo teoria bat, eta ni bat ere, oza, erabat ados nago horrekin, eta bada gaur egungo liburuak guk etxean nahi ditugun objektuak izan behar dutela. Mm-hmm. Hau da, nire zera liburuen apalategi horretan gero eta leku gutxiago dagoenez, nik erosten ditudan liburuak bertan edukitzeko leku bat, pues hor dago leia eta bueno, pues holako komiki bat, jo, pues arro baldin bagaude gure liburu apalategian jartzeko, pues horrek ematen du beste zera bat. Eta zuen gogoeta ere egiten zuten, ez? Aurrekoan Peiorekin izan nintzen eta esantzia monoea adinaren muga hori apurtzen dugu komiki bai. Baten bidez, ez da? Horrek bai. Badago alako apustu bat. Bai. Izan ere, adin batetik gorakoen artean oso liburu irakurria izan da eta komentatua. Azkenean, zenbat argitalpen daramatzazu, eh? Bueno, ez dakit... Bosgarrenean galdu nintzen dira. Ez dakit mito bat eraikitzen ari garen edo, espero dut adin horretatik beherago ere irakurri izan dela liburua. Ez dugu inolako inkesta bat egin edo ikerketa soziologikoa. Orduan, bueno, hori da gure arteko zera impresio bat eta espero dut erabat okerra izanen dela. Erantzunari, osea, galderari erantzuna emanez, liburuak 6. edizioa izan ditu orain arte. Bueno, horrek esan nahi du uste genun baino zenbat ale gutxo era 6000 inguru, 6000 oso zaila inguru horretan, ez? 7000 ez gara 6000tik gora bai. Hortan ibiliko gara, oso zaila da kalkulatzea, ba... Aintzat hartuz, bai. Entxeiu edo saiakera bati buruz ari garela, hori ikaragarria da. Bai, baina nire harridurarako katakrakeko lagunek esan didate, hainbat aldiz, bere liburu duenetan behintzat salduenak dira ensaioak eta saiakerak eleberriak baino. Bai, zuzen ere horretan espezializaturik daudelako besteak beste, eta bestelerrak eta horrelako bai. Zituztelako eskaintzen, eta... profil jakin bateko bai. Liburu den da. Bueno, hor dago beste mito bat da, eta beste mito bat, eta etorri naiz mitoak apurtzera, orduan hor dago beste zaila. Bai. Katakrakeko kaipatu dituztu, eta gogora etorri bai. Zait, nerea filat katakrakeko argitaldariaren bai. Esaldi bat, arkzioen aldaketaren kontura, Nafarroan gauzatuen aldaketaren kontura, horren aurretik oso garrantzitsua dela, herriek hemenetik nola izendatu den Nafarroan gertatzen zena, nola osatu den errelato bat, eta hor besteak beste zure liburua aipatzen zuen. Bai, hori nahi gabe, atera zait, Koralito Foral liburua argitaratzerakoan nik ez nekien, eta etzegoen jakiterik, zer gertatu behartzen urrengo hauteskundetan, zer gertatu behartzen urrengo urteetan, eta hola, baina bai, aurreko urteetan gertatutakoa zegoen liburuan, eta Koralito Foral izeneko zerbait hor bazegoela, badenok geneukan buruan, nolabait esateagatik, eta gainera, bueno, ez dakit, laudorio gisa edo, norbaitek esaten didanean, jo, Koralito Foralen agertutako iaia guztia nik buruan ere baneukala. Ba, laudorio bezala da. Hori entzun duzun aldiro, euro bat eman izan balizute. Bai, aberatze izango gara, nintzateke bai. Kontua da, hor bai, egia da, hor zeuden ez dakizen bat txori airean, eta nik sartu nituen kaiola batean. Mundu guztiari irakusteko. Hor da prozesua. Nik uste hori baino gehiago dela. Zan edo, hainbat gauza kontrolatzen genituen batzuk, beste hainbat gauza beste batzuek, guztiak hartu zenituen, eta pieza horiekin guztiekin errelato bat osatu zenuen, eta hori da liburuaren merituan, ustez, ez da bakarrik bilduma osatzea, baizik eta bilduma horri zentzua ematea, eta irakurketa hola orokor bat egitea, eta hori meritu handikoa da. Osa meritu handikoa, nik esatea ere, baina hor zen ideia, eta nire lankide
oi batek esaten zuen moduan kopiatzea oso gaizki dago eta iturri batetik kopiatzen baduzu hori plagio hutsa da eta kartzelara igual eramango zaitula, baina lan askotatik kopiatzen baduzu hori ikerketa da. Orduan ikerketa da eta zintzotasun intelektuala. Izan ere hemen xeheki aitortzen duzu bai. Nondik hartu duzu, nahiku bakoitza, ideia bakoitza. Ikusi ditugu jite honetako liburuak horrelako aitortzari gabeak. Baita, bai. Ez duel bai. Asko gainera bazterragoetan, enpein ez dugu pizta behar hori. Korralito foral egiten gehien ikasi duena, ni izan naiz. Uh-huh. Hori, vamos, espairi gabe. Uh-huh. Liburua, komikia, pelikula noizko? Bueno, ez dut esango, baina lagun batzuekin eta izenik ez ditut emango ere, ideia bat bageneukan hor nonbait, baina San Fermini buruzko zerbait egiteko, ez genekin dokumentala eta pelikula edo lako zerbait, Juanito Etxepare eta Labeleta Peñakidekin gertatu zenari buruz, eta olako bat batzegoen oso ezagunak dira gainera lagun horiek, eta horregatik ez dute aipatuko, baina bertan bera geratu zen, ezer ezean geratu zen, eta ez dakit berreskuratuko dugun ideia, baina ez Korralito Forala egokitzeko, baizik eta igual ikusentzunezko zerbait egiteko. Hor dago, geldituta, baina adiskidetasuna mantentzen dugu, orduan, ala ere. Hor utziko du kontua. Bueno, tira, euskaraz etorri da komikia, gazteleraz ere karrikaratzeko asmorik? Bai, bueno, espero dugu apirilean edo gaztelaniaz argitaratzea, gainera beteko dira bi urte Korralito Foralaren liburua argitaratu genuenetik, eta nik uste dut urte betetze hori ospatzeko modu egokia litzateke komikia gaztelaniaz argitaratzea. Euskaraz egin dugu lehendabiziko argitalpen hau, bueno, bada nik jarritako baldintza bat, eta gaztelaniaz egin nuen liburua ez dugu euskaratu, eta nik uste dut ja ez duela merezi euskaratzea, eta hor bat zegoen nolabaiteko zor bat kitatu nahi izan. Bueno, pues, nik uste dut zor hori kitatu dugula, ez? Komikia egina, eta bueno, pues, gaztelaniazkoa ere. Bueno, segin duzu, salgai liburu dendarik onenetan. Espero dugu guztietan, baina... Ba, onenetan zalantza izpirik gabe. Onenetan zalantza izpirik gabe, bai. Prezioa ipatuko dugu. Oita bost euroren dut. Oita bost euro. Zeu pari polita, eh? Data bai. Biziki unki garri hauek... Familia osorako paria. Bai. Gozatzen dute berdin bai. Txikie, gazteek... Bueno, nire umerek txikienak irakurri egin du, bineta guztiak. Oso bineta guztiak, eh? Burugo gorra da. Burugo gorra da. Bai, aitaren aldera egiten du horretan. Bueno, tira, Iban Jimenez, estimatua dago, baina elkarrizketa, eta esker mila horrelako lan egiteatik. Mila eskazuei.